Zubia antzerkia Zuberaoko pastoraletan oinarrituta dagoen herri antzerki bat da. Herri ekimena da, Portugaleteko herritarrok sortu dugun ekimen bat da. Eta antzerkia, dantza, musika, denetarik elkartzen du. Herri antzerki hau egiterako orduan, aprobetxatu nahi izan dugun Portugaleteko herriak daukan potentzialidade guztia. Herri honetan pilo bat dantza talde, antzerki talde, koral, orfeoi eta bar dauz, eta gutxitan batu egiten gara gauzak antolatzeko, eta gustatu zaigu ekimen hau printzipalki horregatik. Eman digu aukera jende pilo bat batzeko, herri antzerki herritar bat sortzeko. Guztiak gonbidatu nahi zaituztegu datorren abenduak 16an, arratsaldeko 6etan, Zubialde kiroldegian, Portugaleteko Zubia herri antzerkia ikustera.